Egunon denak erakasleak gira, kirola, musika, matematikak erakasten ditugu. Urte hau berezia da guretzat, segitzen dugulako formakuntza bat euskara ikasteko. Gure helburua da heldu den urtean gure gaia euskaraz irakastea. Formakuntzan egunero elkarren artean euskaraz mintzatzen gira. Formakuntzatik kanpo berari prest naiz entzuteko eta ulertzeko. Ari guneetan euskaraz mintzatzen saiatzen naiz. Eta uste dut ene ohiturak segituko direla euskaraldia eta gero. Aurtengo formakuntzari esker, aintzinamenduak egiten ari gira, hau bizi bihurtzeko, eta uste dut parada bat izanen dela guretako indar hori bilatzeko gure inguruan, familian eta lagunen artean. Momentukotz berari prest gara, baina espero dugu hau bizi izaitea aurrengo euskaraldian. Nik ohitura baditut nire alabarekin frantsesez mintzatzeko. Salvador kolegioan denez, aldatu nahi genituzke ohiturak. Eta euskaraz bizi nahi genuke eskolaldi denboretan. Badu 10 urte euskalerian bizi naizela, eta ez dut hainbeste paradarik euskaraz mintzatzeko. Nire alabak ikastolan dira eta nahi nuke gai izan laguntzeko. Ari guneetan hasten ditut eskolaz, solasaldiak, eta eskolaldia zubi bat da elebidunen eta euskara ez dakitenen artean. Euskaraldiari bai euskal erabili behar dugulakotz, euskaraz hitz egin nahi dugulakotz eta euskara aterratu behar dugulakotz. Gogorena da lehen hitza edaitea, bai entxeatu eta bai hausartu. Gehiago bai eta azkarrago, gehiagorekin bai eta elgarrekin, gehiagotan bai eta kariketan.